Naizta gogorrena pasau, mendate hau luzia egiten da, eta azkeneko kilometroak oso gogorrak egiten dira. Hemen atzean Gesink darama ardurarik gehien, eta ziurrenik Valverde eta Samuel azkeneko kilometroan beti bezala aurrea egiten saiatuko diz. Lasterketa buruan Radio Xakeko Christopher Horner, iaz kontadorrentzat aritu zen mendate honetan lanean Christopher Horner, gero etzuen itzulia bukatu, erori eta sorbaldan min hartuta lasterketa utzi egin zuen. Christopher Horner ondo dabilenean nabarmentzen den gizona da. Eta metropolitak hartu ditu, oso metropolitak hartu ditu Hornerrek. Eta lehenengo egunien bertan erakutsi zuan oso ondo zatorrela, behorrek atakau zuan hor putxetan gora, baina ikusi bakoa hor indarroien neurtu inbiar dia, guain Samuel uste atzetik pixkat moitzen hasi dela, ikusiko dugu, indarrak ondo neurtzei junda eta goixan ze diferentzia daka. Ez da irabazlea, Christopher Horner bere azken garaipena, 2006ko Romandiako turreko etapa bat du. Eta Samuel aurrea. Samuel egatzen utzi ditu Gesink, Valverde eta Jean-Christophe Perot. Aurreneko egunean espezala gaur, Asturiarra, indartxu, ondo, bere mailan. Lasterketa buruaren bilak, Samuel Sánchez. Pena, saikapen nagusian duen atzerapena. Minuto eta 40 segundu inguruko atzerapenarekin da Samuel Sánchez atzera begira zurua egin du, aurrean Horner du. Hau da burua, Christopher Horner. Haupen Sardinian bigarren izan da. Iaz etzen ohorezko postu bakar bat ere lortu. Orain diute Lombardiako giroan 8. Ez da irabazen izan Samuel Sánchez. Baita, Horner ikusten da oso desarrollo gogorrarekin doala, Samuel askoz errazau ikusten da, atzetik tartea egin dio Valverden propeltxo horri, eta ikusten danez, oraindik lasterketa gorri dago, gorri ikusten danez ez dute gaina hartu, gainera gaina hortan aldapa jitsi izten da, baina pedalak gogor emon behar dira, eta ikusi genduen Kapekik nola lortu zuen garaipena, eta gaur buelta eman lezake lasterketa honek. Hirugarrenarako bigarren postuan Samuel Horner, 28 urteko estatu batuarra. Nik uste Samuel batingo gala Hornerrekin. Oso diferentzi txikixea dira, eta nik uste gaurko etapa aurreko bikote horren menpe ongo ala. Gesink eta Alejandro Valverde, 3. eta 4. postuetarako. Eta diferentziak uste lehen urtien baina geixo behar dela. Perot, Olantxe, Andi, Beñat. Eta hor da Beñat, Andi Eslekekin. Kunego atzerako. Buruan Horner. Samu bertan, Samuel Sánchez bertan. Samuel sartzera doa, begibistan du Samuelek, motorra tartean. Hor da Samuel Sánchez. Hor ziurrenik indarrak gordetzen joango da, eta saiatuko da, harrapatuaz batera atzean uzten, zaila izango da, baina Samuelek esprinean askoz hobeto moldatzen da Horner baino, eta aukera askoz gehiago ditu garaipena lortzeko arraten. Euskal den ere irabaztako da arrateko etapa Laisekarekin, David Herrerorekin, Igor Antonekin gertu izan zuen, gaur Samuelekin lor dezake, Hornerren gurpilan sartu baita Samuel. Eta atzera begiratzen dute, atzean Gesink eta Valverde atoz, eta Perot atzerago. Eta Beñat Intxausti, Andi Eslekekin atzerago oraindik. Valverde eta Gesink. Eta Maillota Horner rentzat izango da. Nik uste haue bixak alkarrekin hitzeingo dela, eta Samuel entzako etapa eta Horner rentzako Maillotori baitzein da jongo iala eta ondo arrelauko iala hortik handa helmuga bitxertian. Euskal Euskadiren denboraldiko lehen garaipenaren atarian ote gaude. Oraindik irabazi gabe da etxeko taldea. Hemen du aukera Samuel Sánchezekin. Eta atzekoa konpondu beharra dute, Valverde ezin dio Hornerri segundurik utzi, arriskuan daukalako gero
erlojuz kontrako hortan irabaztia eta atzeko eribe konbeni zaile ondo konpontzea. Iko pankartan orantxe Valverde eta Hessing, aurrean Horner eta Samuel Sánchez. Ez dago alde handirik, kilometroko pankartaren bila. Ez dago alde handiri, baina oso gutxi geratzea, Fermin. Eta beherantza gainera. Bai. Ni pentsatzea garaipena aurreko bikote hontan egon goala. Eta bikote hortan garbi izango nuke Samuelen aldeko apustu ingo nukela. Samuel zeikapen hausian minutu eta 40 segundura dago. Ezkerrean lasterketa burua, eskubian buruaren bila doazen Valverde eta Hessing. 6 segundu besterik ez. Maillota Horner rentzada une honetan. Bai, da Hornerre tiratu beharra doka, ez da, horre ezin da egon atzera begira, batez be, garaipena hor daukalako, da Valverde arriskutsua da. Valverde aurrera, Hessing urpiletik atera eta Valverde aurrera, Valverde begibistan ditu Samuel eta Horner, Samuel atzera begira, azken kilometroa. Samuel moitze alda, sartzera doa, Valverde sartzera doa, Erne, Valverde sartzen bada, gauzak asko zailduko zaizkio Samueli etapa irabazteko. Horner, Samuel Sánchez eta Valverde sartu da. Alejandro Valverde burura llegatu da. Eta orain arrisku gehiago, ez da, Samuelek Valverde apur bat horre engaina egin behar dago, ez da, biak hor zaindi dizela, Valverde badakigu oso gogor datorrela. Eta orain Maillota Valverde entzat izango da. Eta garrantzitsua da, hor azkeneko bihurgune hortan lehengo sartzea. Aurra etapa maiera, Samuel aurrera, Samuel Sánchez aurrera doa. Valverde ditzei hori importa. Valverde, Horner, Hessing ailegatu da. Samuel Sánchez bakarrik ari da geratzen. Samuel Sánchez etapa garaipenaren bila. Euskal Teleuskadiren denboraldiko lehena Arraten, non eta Arraten ostazaio taldeari, baina ara hemen da denboraldiko lehena eta izan diteken garaipenik handienetako bat Arratekoa. Euskal Herriko itzulian etapa Samuel lehen ere irabazia da Euskal Herriko itzulian 3 etapa baditu, gaurkoa 4. Bigarren Valverde eta Maillota Alejandro Valverde rentzat. Bai, Valverde atzean geratu da nonbait Perot eta Beñat intxausti. Eta Beñat ere oso ondoa, Beñat hor Montu txarra pasadu, baina ez da hito. Hor dira Beñat eta Perot. Bikain Beñat. Oso ondo. Nik uste gaurko egunean Euskaltel Euskaldintzako gauzak oso borobil hartzen dela. Kunegoetan diesek sartu dira. Casar, Purito Rodríguez eta Pinotti. Era bat hautsita. Iaz baino